2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen nuen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere, bestea azazetakoa ere espero dugu izatea. Hauteskunde kanpaina honetan azpiegiturei buruz, gauza konkretuei buruz nahiko nahasmena dago eta are gehiago Madrildik gidatutako kanpaina handi honen baitan harrapatu gaituztelako euskaldunak. Edonola ere, gaur hauteskunde kanpainako analisi tarte honetan azpiegiturei buruz Arantxa Tapiaren hitzak dituzu horiek. Jaurlaritzak esku artean duelako plan bat, superplan bat, azpiegitura konkretu batzuei buruz, etorkizunari begira jarrita gainera berriztagarrien plana. Baina baten batek zerbait ulertzen aldu. Arantxa Tapiak ordea, data batzuk aurreratu ditu. Gutxi gora bera, epe horiek manejatzen ditugu. Horrek esan nahi du, prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina, badoa. 2024-2025 zaila da, azpiegitura berri hauei, industria berri hauei, zer nolako toki emango zaien, nork emango te dion, nork hartuko te dituen erabakiak, zein enpresak erekiko dituen nork ustiatu. Galdera zerrenda luzea da, gai honi jarraipena ematea ere, zaila, ikerketa ere eskatzen duelako, aplikazioaren bat akaso, eskerrak geurean dugula gaur, Iñaki Betxarroman, zer nola jarretu dezakegu kontu guzti hau, guk badakigu, zuk lupa ezartzen diozula kontu honi. Bai, baina, nahiko, naizta lupa jarri, nahiko zaila da, egia zen, zuk aipatu duzun bezala, eta hain zuzen ere, Jaurlaritzak onartu duen lurralde plan sektorial honek, egin beharko lukena da ordenatu, pixkat nahiko kaotikoa eta hoian baten itxura daukan energia berriztagarrien instalazioen ezarpen hauen kontua. Lurralde plan sektorialak ekarri beharko luke edo zehaztu beharko luke nun kokatu beharko lirateken halako instalazioak, instalazio berriztagarria handiak, eta hortarako dira halako planak, sailburuak berak esan duen bezala tramitazio oso luzea izaten dute, 2021an hasi ziren, eman zuten lehenengo agindua plan hau honekin hasteko, eta aurrek ikusten dugu 2024-2025 bueltan bukatzea. Orduan, lehenengo galdera burura datorkiguna batzuei, eta nik uste oposizioak berak ere kritikatu duena da, zergatik onartu behar izan duten lurralde plan sektorial honen lehenengo onarpena hain justu udal hauteskundeetan, Jakinda, justu udal hauteskunde kanpaina hasi bezperan publikatu zuten, horrek irekitzen du 45 eguneko egun balioduneko epe bat alegazioak egiteko, eta hain justu alegazioak egiteko behar handiena eta interes handiena izaten duten tokiko erakundek udalek oso epe horretan oso mugatuta ibiliko dira. Uztailaren 12an bukatuko da hain zuzen alegazioak aurkezteko epe hori, eta ekainaren 17an okerrez baldin banago osatuko dira udal berriak. Beraz, ikusten duzue, kasik lekurik gabe edo eperik gabe geldituko dira beharrezko alegazio hauek egiteko. Arantxa Tapiak hori nahi gabe egin du, kostatzen da sinistea. Udalak jokoz kanpo utzi dituztela, irakurri dizugu. Hain zuzen ere, lurralde plan sektorial horiei buruz LPS bezalako sigla hauek, askori ez ezagunak izango zaizkien horiek, administrazioa oso labirintikoa izan daiteke, baina kasu batzuetan jokaldi batzuk ere eskuta ditzake. Gogora ekarri genezake, azpiegitura handiekin esate baterako, Gipuzkoan zenolako eztabaidak izan du diren, hain zuzen ere, hauteskunden atarian nolabait esleitu izan direlako, edo zenbait erabaki estrategiko hartu. Pentsa genezake hauteskunden ondoreneko mapa hori Urkulluren Jaurlaritza dago batetik, baina lurralde plan sektorialak aipatu duzun bezalaxe foru aldundiak, udalak. Udalak jokoz kanpo erabat geratuko dira, hain epe estua ezarrita, epe hori oraindik ere gehiago luzatu ziteken, 2024-2025.
Epez kanpo edo lekuz kanpo erabat ez dakit, esan nahi, gero prozedura administratiboa jarraituko du eta lurralde plan sektorial honek finkatzen dituen mapak eta hola behar bada revisatu ahal izango dira, baina lehenengo gauza aipatu behar dena da, lurralde plan sektorial honek ordenatu eta argitu beharko lukena pixkat gai honen inguruko panorama, ez ditula argitzen oso puntu garrantzitsuak eta konkretuak. Esate baterako, gaur egun dagoeneko tramitatzen ari diren parke eolikoekin ze gertatzen da. 16, okerrez baldin banago, 16 parke eolikoak dira tramitatzen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Horietako asko daude plan honetan hautatutako kokagunetatik kanpo, eta beraz, ez dakigu oso ondo ze gertatuko den, horiekin. Gipuzkoan bertan badira hainbat, geno ditugu gogoan, Aramaio aldean, edo Zizurkien, Soraluzen eta bar, ze gertatuko da horiekin. Ze gertatuko da planean agertu ez, baina esklusio zonetatik kanpo dauden balizko beste batzuekin. Edo ze gertatuko da adibidez, 50 megabateko potentzia baino handiagoa dutelako Madril tramitatzen ari den besteekin, adibidez Mandoegin. Kuriosoa da ez, Mandoegirena, zeren Jaurlaritzak aurkeztu duen LPS honetan, Mandoegi agertzen da esklusio zona batean, baina aldi berean, Madrilen momentu honetan tramitatzen ari dira 100 megabateko potentziako proiektu bat, oen dela gutxi sustrai erakuntza erakundeak jakinarazi zuen, ez? Orduan, ni uste erantzuna baino gehiago galderak ekarri ditu LPS honek eta, jundarko dugu ikusten aurrera begira nola galdera horiek denak nola erantzuten direnez. Eta ziurritzarela gutaz libratuko, horri buruz galdezka berriz ere etorreko batzaizkizulako. Galdera zerrenda beraz, Euskal Herriko energiaren etorkizuneko mapa zein izango ote den, eta nork erabakitzeaz haratago nork ustiatuko duen ere, galdera potenteak eta mahai gainean utziko ditugunak. Edo nola ere, hauteskunde kanpaina bete-betean dugun honetan, hauteskunden osteari ere begira jartzeko, galdera trampa bat ere botako dizugu, agur esan aurretik, bolatxoa aterako dugu. Zer nola ikusten duzu panorama hauteskunden ostean izan daiteke, ardatzoni tiraka edo oroar, osaera berria izango duten, gobernu berri asko izan da, energia berriztagarrien mapa honetan ere, ez dakit zer nolako eragina izan dezaken, nola ikusten duzu? Ez dakit, interesakin, egia da gai hau, gai honek gero eta presentzia eta garrantzi handiagoa duela, munduko egoera ere hala da, klima larrialdi eta ekologia larrialdi batean bizi gara, horren zantzuak eta frogak gero eta garbiagoak dira eta aldi berean, erakunden erantzunak oso eskasak dira momentuz, kanpaina honetan, esango nuke inoiz baino presenteago, naiz eta zuk aipatu duzun beste Madrildi datozen kanpaina horiek estali hau eta beste gai asko, baina hala ere presentzia handiagoa daukate, bai hauteskunde programetan eta bar. Ze panorama utziko duten hauteskundeek ikusteko dago, galderak ditut nik ere, aber Nafarroan nolako gobernua osatu ahal izango den, aldundietan, Gipuzkoan adibidez, aurre ikusten den EH Bildu eta EAJaren arteko lehia horretan zein urtetzen den garaie. Horrek ni uste alderdien arteko eskaintzak ere, gai honi dagokionez ere ezberdina dirala eta bidea ere ezberdina izango dela norra ateratzen den garaie horren arabera. Beraz, ni uste zaila hon behar dugu, 28ko gaueko hauteskundeen emaitzetara, eta ikusiko dugu ez. Erki, mapa bat ala beste, horri buruz aritzeko tartetxo bat ere lapurtuko dizugu, datozen asteetan izango da hori. Eskerrik asko, Iñaki Patxarroman, beste bain ere, geuren izateagatik. Eskerrik asko zuei.